372.000 artikulu ditu dagoeneko, eta horri esker oso ondo posizionatuta gaudela esan behar da munduan, ez da? 320 Wikipedian artean, 32. postuan gaude, artikulu kopuruari dagokionez, eta horrek esan nahi du, Europako estatu hizkuntza askoren gainetik gaudela, ez? Kasurako greziera, daniera edo estonieraren gainetik. Txikipediari dagokionean, 8-12 urte bitarteko haur eta gazteentzako baliabidea da, beraien egunerokoan sortzen diren gaiei erantzuteko, eta horiek garatzeko oso aproposata dela, esan behar da, oso artikulo laburragoak direlako. Momentu honetan, 3.000 artikulo baino gehiago ditu, beraz, 3.000 eduki euskaraz, eta eduki horietako askotazko, ikasleek eurek eskola eta ikastoletan sortutakoak dira. Eta hori azpimarratu nahiko nuke, ez da? Wikipediaren filosofia hori euskal komunitateak elkarlanean osatzen duen proiektua dalako, ikasleak, irakasleak zein wikilariak ari dira artikuluak sortzen, eta egiteko modu hori aipatu behar da, ez da? Merezi duten aitortza egiteko lanean ari diren guztiei. Azkenengo urtean esan behar da, 553.000 ikustaldi izan dituela, egunero 1.500 ikustaldi inguru, urtebetean 45% igo da ikustaldi kopurua, beraz, gero eta jende gehiago, esan behar da, ezagutzen duela Txikipedia, eta gero eta gehiago zabaltzea da helburua, ez da, tresna pedagogiko ezin hobea dalako. Pandemia egoera honetan, argi eta garbi ikusi dugu era honetako edukiak ezinbestekoak direla, ikasleak etxean egon direlako, eta behar zituzten erreferentzia askotazko klik batera eta mugikorretik izan dituzte, ez da, etxetik eta euskaraz. Pandemia aipatzen dugu eta urte honetan 129 milioi orrialde zerbitzatu dira euskaraz, aurreko urtean baino 134 gehiago, eta mugikorretik egiten diren bizitei dagokienez, esan behar da, 19,4 milioi ikustaldi izan direla, iaz baino 126 gehiago. Beraz, argi dago arrakastatsua dela, Txikipediarako aplikazio hau, eta gure helburua da gero artikulu gehiago sartzea, eta teknologikoki beti egokitza gure gazteen behar izanetara. Martxoan, kanpaina txiki bat egin genuen, aplikazioaren berri emateko, eta gaurko honetan beste bultzada bat eman behar diogu, ez? Gurasoei ere, jakinarazi, kalitatezko tresna eraginkor bat dugula, etxetik eta mugikorretatik klik batera, beraz, aplikazioa jaisteko deia egiten dugu gaurkoan. Horrez gain, esan behar da, Euskal Wikilari elkartearen eta Eusko Jaurlaritzaren helburua dela, Euskal Wikipedia garatzen jarraitzea, eta gure gizartearen beharrizanei erantzutea, Wikipedia osatu eta aberats bat eskainiz. Gure asmoa da hemetik aurrerako hezkuntza ataria garatzea, irakasle eta ikasleak behar dituzten edukiak ahal izan ezkero bideotutorialen bitartez osatzeko, eta irakasleek dituzten materialak ere elkar trukatzeko. Gure hizkuntza normalizazio bidean dago, eta elkarrekin lan egin behar dugu, ez? Ikaslei eskaintzeko gainerako hizkuntza hegemonikoetan ere dauden eduki digitalak. Horrezagaitik dei bat egiten diogu Euskal Wikilari elkarteak dinamizatuko duen prozesuan parte hartzeko. Gure Wikipedia une honetan badago, esan dudan moduan, Europako estatu hizkuntza batzuen gainetik, baina izan daiteke baita erreferentzia garrantzitsuena gainerako hizkuntza gutxituetarako. Beraz, Txikipedia aplikazioa jaisteko, eta bertan trasteatzeko deia egin nahiko genuke, gurasoei ere jakinarazi, bere seme-alabentzako aplikazio, kalitatezko aplikazio bat dela, alde horretatik bildurrik ez izateko, ondo txekeatuta dagoela, eta beraien etxeko lanak eta informazioa lortzeko baliagarria dela, eta dei bat egin Euskal Komunitateari, hainbeste eta hainbeste eskatzen diogun, hain aktiboa dan Euskal Komunitateari, eta hain garrantzitsua dan Euskal Komunitateari, bestela beraien lanik gabe ez dago aurrera egiterik, Wikipedia proiektu honetan ere parte hartzeko, eta garatzen laguntzeko wikilarien elkarteako kideak dinamizazio lan ikaragarri handia egiten ari dira, lortzen ari dira, jentea integratzea proiektu honetan, eta benetan dinogu euskararentzako oso garrantzitsua den proiektua dela.
Eskerrik asko beraz, eta galdarri emango diotitza, besterik ez badozue behar gazteleraz. Bai, hor bideoa dago irekita. Hori da, aldatu behar duzu kaskoak beste hori da. Ez, baina hor daukazu beste klabija bat, minilak bat daukazu hor mailan. Hori da. Horrelan zabiltzate oraindik, zuen arazoarentzat aplikazio bikaina daukate. Uziz zerabila razara, honi ez diozue txistu egingo. Aplikazio bai dela, asketa irautzailea, autobusean erabiltzen dudik. Kontxo, nola ez zitzaidan niri bururatu? Honekin, ikasle hobea izango nintzateke. Doanda, zer bilago nahi duzu? Venga, segi begara deskargatzera. Guraso izatea zaila da. Txikipediarekin apur bat errazagoa. irubebikoitz txikipedia.eus. Eskerrik asko. Eskerrik asko ere aukera hau emategatik, aplikazio hau aurkezteko eta baita ere Txikipedia pixka bat aurkezteko. Egia esan gehiena esan dago. Orain dela 3 urte, sortu genuen euskarazko Wikipediaren barruan Txikipedia. Txikipedia da entziklopedia bat 8-12 urteko umeentzat, 8-13, hau da, lehen hezkuntzako azken urteak, DBH-ko lehenengoak ere, eta helburua daukana da, Wikipedian agian urrunegi geratzen zaizkien, zailegi geratzen zaizkien gauzak azaltzea, bai? Adibidez, bizirik ote dagoen ez Rodingerren katua, bale? Hori, azaldu behar zaio ere umei, eta erronka bat da, hori da, umeen jakin mina existitzen da, eta askotan, esaten ziguten eskoletara gindoa zenean, umeentzat Wikipediako artikulu asko sakonegiak zirela edo luzeegiak zirela edo erabiltzen zituzten terminoak ez zituztela ulertzen, bale? Orduan, Txikipedia jarri genuen martxan, orain dela 3 urte, hor egin genuen lehenengo esfortzu bat 1000 artikulurekin hasteko, baina gehienak geografikoak eta bar, eta 3 urte hauetan bereziki hasi da, eta orain 3000 artikulutik gora gaude, eskola askotan ari dira erabiltzen Txikipedia artikuluak sortzeko, beraien egunerokoan, sortzen dituzten gauzak egiteko, hor adibide bikain batzu ditugu, bai adibidez Zumaiako institutoan ia astero sortzen dute artikuluren bat ikasleek, ikastolekin ari gara proiektu bat egiten orain martxoan 250 emakumeren biografia sortzeko, proiektuak egiten ditugu azken finean hor edukia egoteko. Eta hasieran sortu genuenean, genuen asmo hori, umeentzako entziklopedia bat eskaintzea, baina gero konturatu ginen ere gurasoentzako baliagarria den zerbait badela. Ez da bakarrik konturatu ginela, baizik eta esan zen digutela ere, gurasoentzat interesgarria da, eta enfoke hori emana izan diogu ere sortu dugun kanpainari. Nolabait ez da soilik umeentzat interesgarria dena, baizik eta gurasoek ere umei lagundu behar diet askotan eskolako lanak egiten, eta gauza batzuetaz, ez zara gogoratzen, edo ez dakizu nola zen, edo hau nola azaltzen dudan.
Orduan, horri ere erantzun nahi dio. Wikipedia bezala edonor parte hartu dezake, eta horrek ematen digu aukera ume pila bat edukitzeko momentu honetan idazten. Eta hori ere erronka pedagogiko bat da. Ari gara irakasleekin, eta ari gara pentsatzen nola sartu dezakegun hau, beraien lanaren parte eta beraien lan asko egiten dituztenak, Wikipedian islada izateko. Orduan hori, badirudi ez dela asko, 3.000 gai, baina kenduta frantsesezko Wikidia dela agian proiektu potente bat dagoena horrela umeentzat, hau izango litzateke momentu honetan punteroa, oso proiektu gutxi daude horrelako zerbait eskaintzen dutenak. Eta bakarra gara Wikipediaren barruan egiten dugunak. Horretan aitzindaria gara, eta beste hizkuntza batzuetan ere esan digute horrelako zerbait egin nahiko zutela, baina komunitatean ere sortu behar dute dinamika bat, eta sortu behar dute modu bat ere umeek parte hartu ahal izateko. Orduan hori da nire partetik Wikipediaren aurkezpena. Luis Fernandezeko desintaxekoak egingo digu orain aurkezpen pixka bat aplikazioa bera nolakoa den, aplikazioa aurkeztera etorri garela, gure itzakia gaurkoan, eta ea lortzen dugun, Eibarren dago norbait momentu honetan, Bergaran dago telelanean. Bai, eskerrik asko. Kode Syntax da interneteko garapenak egiten dituen enpresa euskaldun bat, eta aplikazioak ere egiten ditugu. Bat famatu xamarra bihurtu dana egunean behin da, baina beste erabatekoak ere bai. Eta enkargu hau iritsi zen Wikilari elkartetik, eta alaxe egin dugu. Txikipedia eus elbidearekin iristen da bat, Txikipediaren horri nagusira, ze elbidea komplikatu xamar bada, baina horra azalean bertan, ikusten duzuen bezala, daude bi esteka, Android edo iOS, iPhone batean edo gainerako telefonoetan instalatzeko aplikazioa. Eta aplikazioa irekita, hementxe da orain azalean ikusten duguna. Lankide bat daukat hor beste aldean, Bitxor, entzuten didazu? Konforme. Ni hainez berarekin izketan, berak hemen erakutsi diezagun aplikazioa, hau ezta? Momentu honetan artikulu nabarmendu bat agertzen zaigu audio fitxategi batekin, ze bideo eta audio fitxategiak ere badaude eta entzun eta ikusten dira aplikazioan, ez dago soinua konektatuta konexio honetan, magiara hurbildu gara, baina ez du lortu magia kompletua. Eta gainerakoan funtzio oso sinpleak ditu, ez bakarrik aurrek erabiltzeko, baita gurasoak ere kapaz izateko erabiltzeko. Beko menu horretan, portadara joan gaitezke, iraitz aparatua zer den nik ere ikasiko nuke, eta gero daukagu beste aukera nagusia gaiak dela. Eta hau ere portadaren isla bat da, kultura, biografia, gizartea, dana alakoa, sartzen baldin bagara atal batean, naturan demagun. Wikipediaren egitura jarraitzen da. Kategoriak daude eta horri solteak. Horri solte batera joan gaitezen, eta klima aldaketa zer den ikusi ezagun. Bideo bat uste dut hartu beharko litzatekeela edo, baina bestela, esplikazio bat, eta lotura bakoitza ikusten duguna urdinez, beste klik bat da, beste norabait eramango gaituena. Klikatu du Europan, eta Europako artikulu orokorra da. Hola funtzionatzen du, estekaz esteka. Isten badugu hau, Bitxor, hori da, atzera joaten bagara, historian geratzen da zer nabegatu izan dugun, besteik gabe, azkenengo bisitatu ditugun horriak, eta inbox dioen hortan da notifikazioak jasotzeko. Hau da, Wikipediaren arduradunak erabaki ezakete aste edo egun jakin batean artikulu polit bat sortu da honi buruz, edo gaur da ez dakitze egun, klimaren aldeko eguna, eta bi aldu ezkero, notifikazio bat jasoko lukete erabiltzaileek. Aukeran, beti dago
ezarpenetan hori aukeratzea. Eta gainerakoan bilaketa dugu, ezta? Bilatu dezagun adibidez gravitate hitza, Bittor. Gravitate, eta agertzen da zenbait emaitza, eta lehenengora goaz. Kasu honetan, Wikipediako edukiak ari gara bilatzen. Umeentzako edukiak, Wikipediaren edizioak berak zaintzen du zer eduki diran hor egokide izan daitezkenak, eta bilaketa baten espaldin badago zerbait, ez da agertzen. Eta bilatu eskero beste aproba bat egingo dugu, Bittor mesedez sartu, miren hitza, baina mirenen utzi, momentuz, eta agertzen zaizkigu zenbait miren, eta probatu ezagun sailburu ordearen izenarekin, miren dobaran, ez zaude, miren, baina berango star importanteen zerrendan lehena edo bigarrena egongo dalakoan nago. Eta ez badago 250 emakumeren biografia importanteenean, hori izango diogu Koldo Tellituri, ikastolen elkartekoari, toke bat mesedez sartu izen, hau importantea data. Eta zer gertatzen da zerbait ez badago, ez da aipatuta ere. Bilatu nitroso hitza, nitroso hitza, ez dago ezer. Badazpada, umeentzako onare ez da izango hau, eta agertzen den aukera da, nahi baduzu Wikipedian bilatu. Beste klik horretan joan ezkero, joango inake euskarazko Wikipediara, eta hor topatu. Zerbaitetarako izango da, nitroso kimiko, funtzio tal, oraindik eta eduki gehiago badagoela hor. Eta ez du gehiago. Bittor, ezarpenetan, suposatzen dut, gurpilean jakinarazpenak gaitu edo ez dauka besterik. Gaueko ikuspegi bat dago ere. Barkatu? Gaueko ikuspegi bat. Gaueko ikuspegi, batzuk gustatzen zaie hori, biazta. Hori, eta aplikazioa ikusi duzu, denbora errealean, hemen ari gara, ez dakit nondikan konektatuta eta hola, eta benetan hemen dagoen magia Wikipediak daukan sistema erraldoi eta zoragarria da. Guk egin duguna da, zubi bat, bilaketak Wikipediako zerbitzari nagusietara, eta haiek erantzuten duten modua, harrigarria da, eta hortikan aurrera, ez dut esan lan gutxi eta simple egin dugunik, baina itxura eman eta funtzio basiko batzuk eta horrekin. Remarkatu nahiko nuke, azkena hori izan duena, aurrekoan eskola batean egon ginen, lehen hezkuntzako 6. mailakoak ziren, 10 urte zituzten, eta emakume bertsolarienak, hor jarri du Miren eta Miren Amuriza agertu da lehenengoa, eta hori sortu zutenetako bada, eta beraiei oso interesgarri ditu zitzaien artikula sortu eta gorde zuten momentuan ja aplikazioan ikusgai zegoela. Hala da. Eta Googleen oraindik bilatuta ez zen agertzen, eta aplikazioan bai ikusten zen. Eta hori bai iruditu zitzaien beraiei, hori zure mobilan irakurtzen izanena nik idatzi dut orain, bai? Eta horrek, zeukan hor bere magia puntua ere, baina hori ikusteko ere tresna interesgarria dela ikasleentzako ikusteko beraie publikatzen dutena, beste norbait irakurtzeko gai dela momentuan. Edozein modutan, azpimarratu behar da, aplikazioa kontsumorako bakarri dela. Hemendik ezin da editatu. Eta hori uste dut importantea dela ere, bai. Gauza guztiak mugikorrean egin barik, ordenagailu zabalean gauza batzuk hobeto egiten dira, uste dut ere eskoletan erakusten dutela, eta bat da Txikipedia bera editatzeko mugikorrean, baino pantalla zabalagoan lan egitera ohitu behar dela bat. Hoxe izan da gure demoa. Egon zaitez hor, Bittor, bada espada, eskatzen diguten zerbait, galdera txandatara pasatuko garata.
Ba, oso galdera pertinentea, hori da gainera sortu genuen Txikipedian lehenengo dudetako bat, nola kontrolatzen dugun hori. Bueno, Wikipedia guztia, egiten diren eduki guztiak komunitatea kontrolatzen ditu, eta Txikipedian sortzen gen artikulu berriak komunitatea bereziki adi egoten da, bai? Egunero norbaitek sortu dezake zerbait desegokia dena, eta hori oso azkar ezabatzen da, bai? Minutu batzuetako kontua izaten da. Komunitatea bereziki aktibo dago, hor ez sortzea zer okerrik. Ze luzera nola idatzi eta bar, hori da parterik zaiena, eta oso zaila da hori kontrolatzen, nik idatzi ezake zerbait ume batentza pentsatu zulertuko duela, baina agian ez, idazten dugunean adibidez, lehen hezkuntzako ikasleekin, beraiek badakite zer ulertzen duten eta zer ez, eta hor interesgarria da beraiek nola idazten duten, naiz eta kontrapartea da, akats ortografiko eta sintaktiko gehiago egiten dituztela, orduan, hori gero zuzendu behar da, eta orain ari gara ere unibertsitateekin, unibertsitate eskoletan lantzen hau, adibidez, biologiako artikulu asko, unibertsitateko ikasleek egiten dituzte, eta beraien irakasleekin egiten dute filtratze lan hori, hau da, ikastea, nola azaldu aldiot hau ume bati. Eta hori da, karrera bat dago horretarako, eta hori da ikasten dutena, eta didaktika eta bar. Zer azaldu alden eta nola azaldu alden, komunitatea berak filtratzen du. Wikipedia ez da komunitate zentsuratu bat, hau da, berez edozein gairi buruz hitz egin daiteken, ez eta komunitateak erabaki dezake enfokea ez dela zuzena, eta gure arauak bai dira, errelebantzia minimo izan behar duela gaiak, hau da, ezin dut nire maskotari buruz idatzi, nire kuadrillari buruz idatzi, eta hori oso ondo filtratzen da, saiatu behar naiz alik eta modu neutralenean idazten, eta ezin dut copyrightik bortxatu, guztia izan behar da libre. Eta hiru horiek betetzen badituzte, Txikipedian ere editatzea dago. Gertatzen dena da, umeentzako idazten duzunean, nora laburragoa izaten den, askotan sintaktikoago izan behar zara, eta beste batzuetan kontrakoa, agian esplikazio gehigarriak behar dituzu horretarako. Gomendatzen dizuet, nahi baduzu ikusi diferentzia, Schrödingerren esperimentua ikustea Wikipedian eta ikustea Txikipedian, ikusteko nola oso ezberdin dauden azalduta, Schrödinger. Katua. Oso ezberdina dira, ze azkenean ume bati kontatzen ari zara bere adi... Uste dut odan dierezia dago. Ume bati ari zara kontatzen zerbait ez dena bere adinekoa. Orduan, horretan ari gara, eta horretan irakasleen konplizitatea espero dugu, eta ez da soilik idatzi eta hor egongo da, bezik eta, hezkuntza prozesuan sartzen baldin baduzu, idatzi, eta alik eta hoberen idatzi, eta alik eta hoberen azaldu, emaitza izango da, espero dezagun ona, momentu honetan arte, ona izan da. Hau izan da, nahi baduzue, inbertitzen baduzue gaur hau idazten denbora nahiko, aurkituko dituzue Txikipedian akats ortografiko nabarmenak dituzten artikuluak. Nahi baduzu esan, hemen dena gaizki dago, aurkituko dituzue. Ze komunitatea, doa zuzentzen, baina ez gara guztira denbora erregalan irizen. Bueno, ya... Orduan gauza batzuk dira bereziki zailak azaltzen, gu beti jartzen dugu arazo berdina egiten ditugunan irakasle eskoletan. Oso erreza da azaltzea Bigarren Mundu Gerra heldu bati, baina oso zaila da azaltzea Bigarren Mundu Gerra ume bati. Asko zailagoa da, eta horretarako daude didaktikan adituak diren pertsonak, eta horiek ere barneratzen saiatzen ari gara unibertsitateen bidez. Umeentzako entziklopedia online badaude gehiago. Badaude beste proiektu batzuk munduan, hizkuntza nahikotan existitzen dira, ez garelako lehenengoak okurritu zaiguna egitea. Gara lehenengoak Wikipediaren barruan egiten. Lehenengoak eta momentuz bakarrak, dago proposamen bat portugesez sortzeko, baina badirudi momentuz ez doa aurrera, eta beste bat
Norvegiatik, badago agian, baina momentuz bakarrak gara. Azkenean, umeentzako entziklopedia bat sortzea kanpoan existitzen dira, bai? Baina segurazki ez dituzu ezagutuko, eta hori da justo drama, ez? Ez baitugu ezagutzen, ez ditu jendeak begiratuko. Existitzen da, Wikidia, V-rekin, V-taka, bai? Wikipediaren antzeko, Wikidia, alemanez existitzen da bat oso onak, lexikon idazten dutela pedagogoek, edukiz oso ondo dagoena, gureak baina artikulu gutxiago ditu, bale? Osea, ikusteko, bueno, existitzen dira ez daki, Wikimini, Wikikids, existitzen dira horrelako beste batzuk, baina lehenengoak izan gara planteatzen Wikipediaren barruan, ze ikasleak, nahiz eta 8 urte izan, Wikipedia ezagutzen dute. Gu eskoletara ari gara joaten azken aldian, proiektu ezberdinak aurkeztera, eta 6 urteko umeekin ere zaudenean, Wikipedia ezagutzen dute, nahiz eta ez duten ezer ulertuko. Orduan, beraientzat askoz logikoagoa da horren barruan egotea, beste proiektu bat izatea baino, eta beraiek kontribuitzen dute aldi berean askotan bietara, bai? Wikipediako artikula hobetzen dute, edo kritikoki aztertzen dute, eta gero Txikipediakoa sortu. Orduan, alde horretatik, bai, gara itzindariak. Noski ez da, umeentzako entziklopedia bakarra munduan, bai? Hiru urte dira, bai. Bai, orain apirilean egingo ditu 3 urte, orduan. Aldi berean daukagu planifikazio bat, eta aldi berean da guztiz aleatorioa. Guk planifikazio bat bai egiten dugu, adibidez, goazenean egin ditugu saio batzuk matematikaren didaktikarekin unibertsitatean, eta hor bai egin duguna da, lehen hezkuntzako kurrikulum batera eta matematikako gaiak landu. Zerrenda bat existitzen da, kurrikulum bat dago. Biologiako ikasleekin berdina, normalki egiten duzu gauza batzuk agian zabalagoak. Eta beste modu batzuetan funtzionatzen du gurasoekin. Guraso batzuk ditugu wikilaria direnak, nire guraso naiz, baina nik ez adin horretakoa, baina gurasoa direnak, eta ikusten dute, nire semeak edo alaba gaur ikusi du Erromatar Inperioaren erorrera, eta hori da egingo duana gaur. Orduan, hor bai aritu gara pixka bat jarraitzen. Baina beste gauza batzuk guztiz aleatorioa dira. Norbait pentsatzen du, oso interesgarri izan daitekela, ez dakit zerren inguruko artikulu bat egotea, biografia bat honena, eta sortzen du. Eta umei eskaintzen digunean aukera sortzeko, beraile bai direla aleatorioak, definizioz, nahi dute egin gauza batzuk, gustatzen zaien aktore bat, edo serie bat, edo zerbait ikusten dutena, eta horren inguruan egin nahi dute. Orduan, alde horretatik, pixka bat, entziklopedia generalista bat da. Bai gustatuko litzaigukena da, eskolekin gero eta harreman handiagoa izan, saiatzearena, ikaskuntza esanguratsu izatea, zerbait lantzen ari direna. Baina adibidez, Zumaiako institutoan daukaten esperientzia, nahi baduzu Txikipediako horrian uste dokumentatu dagoela hortik nonbait, bertan egiten dutena da, ikasten dutenean, irakasle batekin gai bat, izen dutenean, gai horietako 5-6 artikulo posible egiten dituzte, banatu eta horiek sortu. Orduan bai doa beraien kurrikulumarekin. Baina, klaro, izan daiteke ahate zehatz bat ikusi dutena espezie bat, ez du zertan izan behar gazti guztiak. Eta ikasle batentzat, 12-14 urteko batentzat zaila da ere egite horrelako zerbait potoloa, normalki, gauza simpleagoekin egiten dute. Eskerrik asko etortzeagaitik, eta ia ondo zabaltzen dan. Eskerrik asko, telelanean dabilen ari bere.